Bihar, gaur erprestuko dugu hain zuzen ere bihar antolatu dugun ekitaldi xume baten bitartez gehitu kultura hitzarmenaren sinaduraren aurkezpena egitera gatoz. 53 elkarte dira kultura esparru horretan lan egiten duten, betxon lan egiten duten elkarteak hitzarmena sinatu egingo dutenak. Eta nik uste dut oso berri importantea eta posgarria dela dudarik gabe, ezta. Behin eta berriro esan dugu, getxon daukagun euskara normalizazioaren helburu horretan daukagun erronkaren nagusiena dela azken batean euskararen erabilpena sustatzea, lortzea. Hain zuzen ere, getxon badaukagu masa kritiko nahiko euskaldunen artean. Euskaldun nahiko ditu, gure biztanlegoaren 29% bat euskalduna gera, eta 27,4 ia euskaldunak, hau da euskara ulertu egiten dute. Beraz, badaukagu masa kritiko nahiko euskara bultzatzeko helburu horretan, baina gure erronka, hain zuzen ere da, erabilpena sustatzea masa kritiko horren artean. Eta horrenka honi aurre egiteko, gure euskara biziberritzeko plan nagusian zehaztuta daukagun estrategia oso garbia da, ezta. Zehaztu egiten ditugu, zeintzuk diren gure getxoko gizartearen edo bizitzaren esparru estrategikoak, eta esparru horietan lan egiten duten elkarteekin eta eragile sozialekin elkarlana bultzatzen dugu. Euren atxikimentua bilatzen dugu, azken batean euskararen erabilpena sustatzeko helburu honekin. Eta hortan ari gera eta badaramagoia ibilbide nahiko luzea eta gainera emaitza honekin bultzatzen, ezta? Alde horretatik gogoratu behar 2003an hasi ginela, gehitu hitzarmen hauek pixkat bultzatzen, eta hor dauzkagula emaitzak eta emaitza ona gainera, ezta? Esparru ezberdinetan, adibide moduan hauexek dira dituzen ere emaitza horiek, ezte? Aisialdi hitzarmena 23 elkarte sinatu zuten, aisialdi mundu horretan, kirolaren esparruan 33 kirol elkartek sinatu zuten hitzarmena, merkataritzaren esparruan 1000 saltoki baino gehiago dauzkagu kolaboratzen estrategia honetan, ikastetxe eta haurtzaindegi gehienak ere sartuta daude, getxoko ikastetxe eta haurtzaindegi gehienak, akademia artean 29 sinatu zuten ere, eta elizaren esparru horretan 8 sinatu zuten. Beraz, nik uste dut poliki lortzen ari gera esparru estrategiko horietan lan egiten duten eragile sozial horrekin elkarlana sustatzen, euren atxikimentua lortzen euskararen alde lan egiteko, eta bihar emango dugu beste horrela oso importante bat, azken batean sartu egingo gara kulturaren esparrua. Eta kulturaren esparrua oso importantea da edozein gizartean eta baita ere gure getxoko gizarte horretan, ezta. Eta 53 elkarteak sinatzean ikuste dut oso adierazgarria dela. Orain koldok azalduko digu, baina hor badago lan potente bat atzean, euren elkarlana bilatzeko edo euren atxikimentua bilatzeko helburu horretan, eta azkenean lortu inda, eta nik uste dut azken batean zenbaki hau jartzen duela mahai gainean gure herrian beti jasotzen dugun erantzun positiboa euskararen aldeko politiketan. Behin eta berriro, eta dudarak egiten ditu inkestetan, postasun inkestetan, behin eta berriro agertzen da, nola udalak bultzatzen dituen euskararen aldeko politikak oso ondo baloratuak diren biztanlego edo herritarren aldetik. Eta hoxe da besta dirazpen bat, ez da eragile sozialak bat egiten dute politika eta helburu hauekin, eta ikusten da parte hartu nahi dutela, eta beraz hoxe da beste horren adierazpen garbi bat, ez da. Eta alde horretatik ez dut alde batean utzi nahi, noski hitzarmena sinatu ondoren, hitzarmen honi jarraipena egiteko, hitzarmenaren bete beharrak betetzeko bide horretan Bizarralepoan elkarteak egiten duen lana. Bizarralepoan dinamizatzaile lanak egiten ditu, eta beren lana erabakikorra da, beharrezkoa da azken baten hitzarmen hauek, ez bakarrik dokumento batetan geratzeko, baizik eta gero garatzeko eta azken batean euren edukina, bertan garatzen den edukina aurrera emateko momentua. Beraz, nik bai azpimarratu nahiko nuke gaur Bizarralepoan elkarteak egiten duen dinamizazio lan horiek.
Beraz, nire aldetik ez gehiago hori emango diot hitza, nire postasuna adieraztea, kulturaren esparrunetan ere, behin lehen esan doa moduan, oso erantzun positiboa jaso dugulako eragile sozialen artean, eta azken batean aurrera goaz, gure euskararen normalizazioaren bide horretan eta aurrera joango gara dudarik gabe herriaren laguntza eta herriaren babesa daukagulako eta behin eta berriro ikusten delako ala eta gabe.